Gehienak jaigiroan dauden bitartean, kalean gora, kalean bera, badira Gernikara lanera etorri direnak eta ez bakarrik baserritarrak. Usaimena eta dastamena fin ekarri behar izan dituzte aditu eta sukaldari hauek. Gazta honena zein den aukeratzea euren ardura. Bata eta bestearen artean, sagarra aurrekoaren zaporeak entzeko. Alboan Sumillerrak, Bizkaiko txakolina aztergai. Teniendo en cuenta que sería el mal momento para catar estos chacolís, el nivel está alto. Gatikako Jose Etxebarriak oraingoan ere saria darama etxera. Mende Laurdena Gernikara etortzen urriko azken astelenero eta beti pozik. Hombre, hona etorte da, erremerin gaztetan joten dana, zapatabarrikaz, ilusioaz, alan etorten gara. Gernikara. Fruten atalean ere berak irabazi du. Goizean goiz hasten dira lanean. Ordu askotako lana dago saltoki hauen atzean eta betiko galdera merezi ote du. Geru bat adudon dizu edo gaznepe. Ze askotan batzu da jute zaitxea sensazio bataz de mono de feria edonan. Ze kreston lan hartzen dazuz, da bai mereziete dau, horretxe, dudia zetin. Zalantzak argitu bitartean mokadu bat hartzeko parada iritsi da. Gustukoena taloa txorizoarekin.